Ba, urte amaierak beti dira momentu onak balantzeak egiteko, are gehiago ba, Urkullu lehendakariaren kasuan bezala ba, zikloak izten direnean, ez? Bai, usteet gaur berriz ere aukera galdu duela Urkullu lehendakariak herritarren aurrean jarri eta balantze zintzo bat egiteko. Ikusi dugu nola, edo entzun dugu nola hamarkada honetan eman diren gertakariak eta inkluso etortzeko egon daitezken horiek kontatu dizkigun, baia notario bat, errealitatearen notario bat izango balitzake bezala, relatore huts bat izango balitz bezala, eta egin duen ba, bere mandatuen irakurketa autokonplaziente bat, egin du bere legealdien gorazarre txiki bat bezala, ez. Baina esango genuke hamarkada argi ilunez beteriko hamarkada bat izan dela, ba, segurazko ilun gehiago izan dituela hamarkadak argiak baino. Urkullu lehendakariak ez du etorkizuna prestatzen jakin, eta maila batean, ba, hamarkada honetan eman diren garaionak edo aldeko ziren haizeak ez ditu baliatu, ba, ditugun erronka eta transizio hoien aurrean herri hau edo herria honen zati hau ba, behartzuen lekuan egoteko, ez? Agerian geratu dira hamar urte hauetan ba, egoerei aurre egiteko izan dituen ezintasunak eta lidergo faltak, eta ondorioz, ia hitz egin daiteke hamarkada galdu bat eta zentzu horretan, ezta? Etorkizunari heltzen diogu orain guzti horren ondorioz, ba, datuek argi erakusten duten bezala, ahuldade haundiekin, dekadentzia egoera batean, gainbera egoera batean heltzen diogu etorkizunari, eta hori ba, horren inguruko aipamenik ere ez dugu ikusi Urkullu lehendakariaren zera horretan, ez, mezu horretan. Baina batez ere nik uste dut gaur Urkullu lehendakariak nolabait aukera galdu duela herritarrekin konektatzeko. Berriz ere konektatzeko, ez. Berak ez du inolako aipamenik egin gaurko mezuan herritarrentzat kezka nagusi diren guzti hoien inguruan, eta segurazko ba elkartzen geran egun hauetan mai askotan edo elkartze askotan mintzagai izan diren gai hoiek ez dira gaur Urkullu lehendakariaren ahotan izan. Ez du aipamenik egin adibidez bizitzaren garestitzeak herritarrentzatko suposatzen duen kezkaren inguruan, ez da aipamenik izan adibidez Osakidetzaren egoeraren inguruan, eta egun hauetan seguro mintzagai izan direla etxe askotan ba ambulategira jun eta medikurik zaurkitze horrek edo itxaron zerrenda luzeek edo hainbat eta hainbat egoera Osakidetzarekin lotutako hainbat egoerek. Ez da aipamenik egin etxe bizitzaren prezioaren inguruan, gure gazteek bizitzen dituzten emantzipaziorako zailtasunen inguruan, eta horiek guztiak gure etorkizuna hipotekatu egiten dute, ez? Ez da aipamenik ere egin, ez du aipamenik ere egin Urkullu lehendakariak etorkizuna erabakitzeko eta etorkizuna behar den bezala eraikitzeko eta ditugun erronka guzti horiei aurre egin ahal izateko dugun burujabetasun faltaren inguruan. Horren inguruko aipamenik ere ez du egin Urkullu lehendakariak. Berak politika letra larri zaldarrikatzen zuen bere mezuan, ba, Urkullu lehendakariak dagoeneko jakin beharko luke ezin dala politika egin herritarren bizipenei bizkar egonda. Oro har esan daiteke, bueno, ba, nolabait gaurko mezuak berriz ere agerian utzi dituela bai Urkullu lehendakariaren, bai bere gobernuaren da bai ordezkatzen duen proiektuaren agorpen zantzuak agerian berriz ere gaur, eta uste eta agerian geratu dela baita ere erantzun berriak behar ditugula, lidergo berriak behar ditugula eta gehiengo berriak behar ditugula. Leioak ireki eta erregenerazio politiko eta instituzional bat abiatzeko beharra dugula, eta desde luego Euskal Herria Bildun horretarako prest gaude.